oroipen nazia, horrela gutxi eta nazia, oso memoria txarrekoa naiz, baina gogoratzen ditudan gauzen tartean, Markesaneko edifizioa gogoratzen dut. Gogoratzen dut, hiru txerrikumen antzeko egurrezko etxea zalako. Ateak horrela ixten ziren horietakoak, eta bueno, nola irekitzen zian, ixten zian, naztuta ditu gauza, baina eskolatik egiteko, edo inspektore etortzen zanean, da horrelako gauza. Eta gero, urte betean, orduan parvulitoz ditzen zian, parvulitoz bukatutakoan ja lehenengo mailan egoenean, nerekin batera etorri zala, nire bizilaguna zan bat, urte bete gazteagoa, baina nire parvulitos ikan ez zuen egin, orduan garrantzat dana berria zan, eta lehenengo trimestre osoa pasazula nire ongan negarrez, nik esaten honen malkoa bukatuko zaizkio, guren batean, da bere gedara joango da, trimestre osoa pasazuen gizakoan negarrez, hori da, goratzen duen horrela, asu izan genula, egintzala, doinazio bedezan, baina netzan, baina handikan ibiltzetan, Agustina Kontesta gaina bizilaguna nuela, gogoratzen dut txikitan esaten genuen asko, 2000 urtean nola izango dira gauzak, ez? 2000 urtean egongo dira ez gauzak, edo txikitan gauzak, ez? Ez gaude 2000 urtean pixka behan gaude, baina orduan ez nuke esango gaur egun gauden egoeran egon ginean baldintza hobetan, horrelako ilusioekin, horrelako indikazioekin gure zoen aldetikan. Polita.